Uste dut mundu zaratatxo honetan, eta ikusten dugu, nezagun Ipar Ameriketan gero eta gorago mintzo dira, balentria egiten espantuka. Uste dut hor pixka bat itoak bezala girela. Eta arrazoi bat badugu hor, etxituak pixka bat desesperatuak izaiteko. Eta nik aholkatuko nuke, nik egiten dudana, behar bada zabaltzeko, aholkatuko nuke literaturarat itzultzea. Eta literaturak emaiten dauku justoki idazleak guri oparitzen digun harreman horren jasta. Eta hori biziki importanta da. Eta hor, bereziki poesia azpimarratuko nuke, eta ni poesia naiz, poeta naiz, zentzu honean eta zentzurik txarrenean ere bai, bi zentzuetan. Eta uste poesiak emaiten daukula, isiltasun, hitzek sortzen duten isiltasun zerbaiten jasta hori. Eta horrek baketzen gaitu, eta pentsatzeratera maiten gaitu iraun dezakegula. Iraun dezakegu hitzez hitz, iraun dezakegu jendez jende, iraun dezakegu herriz herri, mugak zeharkatuz, jendekin mintzatuz, esperientziak partekatuz harremanetan egonez beti. Ez baitez bada, beti gora begira aurrean dugun kideari begira, balin bagira uste dut hor salbatzen girela.